Eguerdion lagunok, ongi etorri txorienera, eta ni eskaera batekin natorkizu gaur, Patri, eskaera batekin bat. Ja, oza, eguna hasi, astia hasi, eta ja, eskaerakin zatoz? Bai, bitu, Gozategiren abestia. Astelena biharamun, hori ajearekin lotzen zan, buruko mina, baina txorienen astelena gozoak dira. Bai, beti. Moldatu inbar dute letra hori. Oza, eskaeria da... Gozategiri mesedez, vale, abestitxa aldatzea. Astelena egun zoragarria data, gozoa jango dugu gaur. Ostra, improvisazioa, bertzolaritzak, eskerra bertzolari nintzela sartu. Ez que... Trebia zara zutanetan, Ez, abesten. Gozo gintzan, bertsolaritzan, abeste, bueno... Bueno, bai egia da, telebistako magiarekin ordenailutik sartzen dute, eta ero bestaldean hotz, xume eta gozo bat ateratzen. Autotune bat sartu, reggaetoian itxetan bezala da, aurrera. Ez da autotuneri nerea konpontzeko. Bueno, postre bat ingo dugu, udare kontua egarriko ditugu, eta ingo dugula olako udare eta ardo ostopila bat, arroz esne krema gainean erolan jarriko dugu. Hau guk osteleitza geneukan postre bat, zala udareak ardotan egiten genituen, egosi, eta gero normalean oinarrian jotezan katilu batean arroz esne batekin. Orduan ingo dugu 2.0 berzio. Hau da, moldatu ingo dugu hori, eta ingo dugu beste modu batera eleganteagoa esan dezagun egun berezi baterako. Zailduko dugu asuntua, baina, bueno, dena erreza ez du dinko. Zure bada errezaldera, Patri, zure postera pixkat? Neria bai. Neria gainera udari bai erabiliko ditu, madarixak, eta nik ingot madari eta txokolate tarta bat. Beraz, bai, ikusiko zue, erreza da, baina, bueno, honek itxura hona dauka, Nik uzot, azaldu inbiozula, zelan ikendan. Bueno, udare kontuekin, uda badatorrela, eta lehen errezeta horrela doa. Arroza urez estali eta irakin aldi bat eman ondoren iragazi eta esne gainarekin eta esnearekin jarriko du vainilla adar batekin batera ordu erdiz egosten. Almendra patxarra eta azukrea gehitu, beste 5 minutuz irakiten utzi, vainilla adar batera, birrindu eta iragazi. Bestaldetik, ardoa kanelarekin, limoia salarekin eta azukrearekin 5 minutuz irakin eta gorde. Udareak zuritu eta mandolinarekin fin-fin moztuko ditu. Jarraian, labeko erretilo batean geruza joango gara jartzen udareak eta agar alga. Ardoarekin busti eta 180 gradutara ordu erdiz laberatu. Osten utzi, atera eta ero moztu ingo du eta arroz esne krema gainean aurkeztuko du. Eta esan dakoa, bueno, azkenean honek itxiura ostopilana izango du, baina zaporea eta gehien bat izango da olako udareak ardotan. Bai aldatuko duna, bitu aldatu, errezetan, zeperezin behar nuen, gero arroz esne bat, eta ero patxarra eta anisa bota berrion, koiara kadabana. Baina etxean eneukan, eta botanio inuen froga bat olako almendra patxarraekin. Eta izugarri, pila gustatu zitzaidan da zan. Ostra, honekin utziko dut, eta benetan probatu zazue, nahi bauzuek ero, umeak ero etxean izaten maituzue, baina litro bat ingo dugu. Neurri hontan, patxar pixka bat, azkenean hor biko jarrakadara besterik ez daude, ez diena barituko, Ordan esan dakoa, irekin aldi bat urarekin bakarrik, eta gero arroz esnea martxan jarriko du. Oso ondo. Egia da, likoreak, zigorrak erabiliko ditu, lehen esan dago, anixa erabili bezauela, ontxe almendrana, ardaua, da, oroar erabiltzen die pila bat, likoreak eta alkolak, bai, sukalaritza gazian, bai, gozo gintzan, eta normalian hau izaten da, aroma eta gehitzeko, eta zapore sakonauak lortzeko, ez? Ze ardo erabiltzen dien, normalian, askotarikuak. Mentxe asko erabiltzen da, txakolixa daukagunez, txakolixa erabiltzen dugu askotan, baina Espainialdien eta asko erabiltzen da adibidez xerez ardoa. Xerez ardoa edo hau Pedro Ximenez ardoa, ez dakit, hoi asko herria holan txorrata da bat botateko gozo gintzan, postrietan, Portugalera baldin bagoiaz, Portoko ardoa, bertan garaie, Portugaleko ardo ospetsunetariko bada, eta han hartzen daue, ardaua baino gehiago da postreko ardaua, da, kafe hostian hartzen da noran kopatxo moruan, eta sukaldaritzan bebai erabiltzen dana. Normalian oso ondo geratzen da txokolatiakin, holan gozogintza inguran txokolatiakin, gazta urdinekin, holan zapore fuertiekin, zebada be ardo bat
bueno, izaera handikoa, ez? Nortasun handiko ardo esan zen, bai. Eta gero, badaue olako, bueno, ardo bat postietarako asko erabiltzen dena, eta da muskatel ardoa. Da, izen bereko mahatzekin itzen den ardo bat, gozo puntuekin, eta hori bai badala, ja, vainillako postriekin, isoskisekin eta olakoekin jatekoa. Alatabe, Euskal Herrian, bueno, Bizkaian behintzandik badakit, bi upategik itzen dauela, usta berantiarran txakolisa, hau da, txakolisa usten dabe, denbora geixon, mahatzakolan azten, eta gero, dultze dagoenean gozo-gozo, horrekin itzen da ardo bat. Eta normalian, postre moruan hartzen da, postre ardaua, baina nire txan gabonetan, Iñaki, gure lagun Iñaki, ez abestan, fuakin atara. Horan, fua tostatxo bat, eta ardo gozo hori. Eta ordutik nire txan, beti. Egia da azkenean, hori askotan, kombinazio hori askotan ikusten dugula, foa eta holako marmeladan batean ondoan, horrelako zerbait gozoa, zelako fruitu gorri saltzan batero, eta gozoakin ondo juten da, eta esan dagoa, kasu ondan, ardo batekin ondo gehatuko zan. Hemen, irakinaldi bat, oin irazingo dut, eta jarri dut hemen ardoa, kanela sotzak, eta limoia. Limoia garantzitsua da, ikusten duzu, hau da, atala, zurian atala, baina, ondo garbi ateratzea bestean mikastu egiten du, Eta luzia, eta luzunik normalian lau edo bostati ateratzen ditu. Osoa garri alduen, baina, honekin bikua izango du, azkenean, ez du nahi ere holan zapore gehi izatea. Honi, irakinaldi bat emango dio, zerekin, 200 gramo azukrerekin, eta hau izango da, gero, gure hemen jungo gara mosten fin eta udare zaporea eta azukrea eta dana emango diena. Orduan hori 5 minutuko irakinaldi bat emango du, gero usten bauzue pausatzen ero momentu bat hobeto, berdin da, holan zapore gehiago hartuko du, baina hori prest daukago eta bain ingo duana iragazi hemen daukadan arroza eta ja esnearekin eta esnea. Ingo dut arroz esne potentea. Hau da, krematxua baina... Lodixa, gorputzakin. Gorputz askokin. Narra baina. Bueno, gorputzakin eta nortasunakin. Aipatu bitugu ardauak, portokoa, txakolia, moskatela, baina egia da gozo gintzan bebai, eskola biltzen dira likoriak, patxarrak. Beilisa, rona, whiskia, anixa, ez? Egixe esan, Euskal Herrian, nik gehixen erabili izan dutena postietarako anixa da, roskiak eiteko, sanbla, opiltxuak eta eiteko, baina bestela, holan, sukaldaritza gazian, zein izango zinun dela likoriolan gehien erabiltzen dana? Igual, brandia edo, igual, patxarra? Patxarra, brandia. Brandia izango zala, koñaka, brandia, azkenean, horiek, zapore aldetik oso ikutu bat ematen diote, eta ez da, gure hau zapaiak hortara ero inda dudelako, baina nik egia esan, rona norbaitek erabiltzen du, badago sukaldari bat, nunko adani batzutan ikusten dio da, are whisky asko erabiltzen du, nien ez whisky zalea. Eskoziarra izango da? Ez, bera izatez japoniarra, ero txinatarra dala ikusten da, Japonian, whisky pila bat eraten da, eta oso nabe bai. Ni bera, uste dut txinatarra dala, baina etetxe boludo. Haula, Argentina. Txinatar argentiarra. Bai, eta bere hizkuntz da itzen egiten du hori. Argentino. Berez, Argentina erra da, baina igual gurasuek edo... Bai, eroan jaioko zen, Argentina. Bai, hauzi, auskalo. Bale, hemen jarri behar nu, baina arroz esnea, hemen ez daik abedituko, orduan, jarriko ditugena esan dakoa. Hemen esnea bakarrik inalduzue, ero, nahi bazue krematxoagoa izatea, hau, kusiko duzue, esnea da, nabaritzen da, eta beste erdia, lodiagoa, plop, esne gaina. Hemen gauzatxo bat, nire jendeak askotan galdetzen dit. Zuk hau egiteko ze esne gainera erabiltzen duzu, kozinatzekoa ero gozogintzakoa. Kozinatzeko, nik kozinatzeko esne gaina ez dut erabiltzen ezertarako. Ni bakarrik gozogintzako esne gaina. Uneko 35 koipea daukana, desente daukana. Denerako hori erabiltzen du. Normalien daulan ez duzu bere iztu biara. Egia da, normalian kozinatzekoak euneko 18 ukitzen dagoela, 18 eta 20 bitartian, eta dala hori adibidez, ez da arrotzen, ez dauka hainbeste koipe. Bestetarako, edo zein aldozu erabili, baina geixen bat gozogintzakoa erabiltzen da, koipe geixen bateko eta arrotzen dalako. Guk, egin nik, lehen, zugaldetan lan iten, gu jatetxetan... Ez que lehen bakarra egoten zan, ez? Hori, nik ez dut izan inoiz kozinatzeko, beti berdin erabili izan du, danerako. Beste, arroz esasne honek, izango du, patxarro horretaz gain,
gero vainillak ingo dut. Etxean, ez badaukazu vainilla, esan vainillak ikusgarria ematen dira. Baina bestela, kanelarekin, laranja sala, limoia sala, zuek eskura daukazuena ero gustoko duzuena. Vainilla izan ezkero, nik gomendatzen dizuet, vainilla erabiltzeko, Orduan, irekiko dugu, bere hasiak atarako ditugu, eta ero adarra ere barrura jongo da. Ondo. Bueno, aroma horrek bai ematen datzala. Hau da ikusgarria da. Aroma ja usaina be, ontxe ja usaina etorten da. Pena da ingarezki izatea. Nik egia esan granelean erosten dut Holandago, web horri bat vainilla ezautu nuen, Frantzian egon itzenian. Ez osasun, bakoitza 3 eurogatik edo. Eta oso, baina zauden paketeak, esan dezagun, kalidadekoa, badaude batzuk asko, baina ez daukot ez duela esertako balio. Eta internetetik erosten diot, egia esan, eta zoragarria. Bai, kalitatea baino, nik noiz batxe erosi izan dotolan vainilla naturala, adarrian, eta ez dakit noiz ekoiztutako izango da, oindala 22 urte edo, batzuk egoten die lehorrak, eta ara ibili bezala, puntiak inda burrukan, zehose atarateko. Orduan, kalidadian arabera be horrek asko itxen da. Gero zigorrek, erabiliko dau, osagai bat, ontsin bidona berba, goi mailako sukaldaritzan asko erabiltzen da, eta sukaldaritzza veganoan bai, agar-agarra. Hautxean kasunetan, agar-agarra da, ezagutzen da gelatina vegano bezala. Azkenean funtzio hori dauka, testura holan lodia eta trinkoa ematea likido bati, baina ez dauka gelatinakin zerikusirik. Azkenean gelatina, bada animali jatorrizkoa, eta hau da, alga batetik eratorria dana. Gaurko asmoa Patri barzan pixkatori, eitea, ostopila hau, arroz esneak enduta, vegano eitea. Berez, inalko genuke hartu, eta guk hemen daukagun ardo honi, 2 gelatina ero, 3 gelatina xafla urotzetan ostu, gero bota hemen, ardotara, desegin hor, eta ero berdina, ingo dugun berdina, eta erabili gelatina. Etxean badaukazue gelatina, ez ibili agarra erosten. Etxean veganoak ez daude. Orduan, aukera horregatik induk aurra agarra eta beste osagai bat jendeari erakusteko, eta beste aukera bat. Teoriak edo historiak kontatzen dau, hau agar-agarra deskubritu zela Japonian 1648 urtean, da tabernari batek, Miro izeneko tabernari batek, egin zaben sopa bat algakin, alga batzukin holan, lehenko aldiz erabiltzen zitsunak, eta osten utzi zauen, kalien, hotzaitzen zaben, da urrengo goixien aurkitzunan sopa gelifikaua. Sopa, holan, pinponeko pelota bat izango bazan bezala. Holan, normalen itxen duzunean horrek saldak eta kolageno pila badaukiela, hori normala da, zuek itxen duzunean olako gixatu bat, esur pila batekin, hola ataraten da holan gelatinoso. Baina, egia da, barazkisekin eta algakin egiten bozu, horrek gorputza eta gelatina ez da hartzen. Orduan, konturatu zen, hori, testura hori ematen zotzen ezala algak, eta hori Malasiara eraman zauen, asmakuntza bezala. Eta Malasian jarri zotzen izena, agar-agar, ze Malasiako hizkuntzan horrek gelatina izan nahi dago. Izena asmatu Japonian, da izena gero... Hori da, izena Malasian emon zotzien. Zaltzen da, bai hautxian, bai olako xafla holan gardenetan horrek meia diena, agarlak emoten da bienak, hidratatu inbidienak, eta bai bat eta bestia erabili, batez be hautxa erabiltzen bozu, ondo negurtu bida, ze hau da, gramo, miligramoka, hauke dira honek pixuak oso zehatza dienak. Nire gaurko rezeta ez dakit Patri nolateako da nordu. Zeba. Holan, koiarakada bat atrabezorako. Gainetik holan pixkat hautzestatuko diot, eskatzen dizuna berak, eta gero pinponera jolastu behar badu honekin, jolastuko du, baina lasai, nik ustu, zerbait aterako. Lortuko zen. Eta egia da, agar-agarra, igual esatu duzuela, erostikot eta gero zetako erabilikot. Ze jendezkoak esango dago, eske niko goi maiako lagen errastak eta ez ditut ditzen. Lasai, ze erabili aldozu adibidez, panako eta vegano bat eitxeko. Hori adibidez, lagunak edo lagunen artien edo familixan badalbin badokatzu, veganoren bat. Edo nahi badozu, zuk errezeta holan desberdinak ezagutu. Gelatina erabiltzen den, edo zein errezeta, gaztatarta, gozokintzara junda, gaur egungo, gaztatarta bat, horrelako jogur mus bat, txokolaten mus batik gorputza emateko eta, horrelako gelatina erabiltzen den, denetan, agarra erabili alduzue. Ezberdindasuna da, hori, irakinin behar duela. Ez da beste gelatina bezala hartu eta zerbait berotan sartu eta segin dezein.
agarra dauen tokian irekinen behar du. Guri labean irakingo digu gero, baina irakinen behar du, hori garrantzitsua da. Baita gero, desberdintasun bat gelatinakin daukana, gelatina azkenean da kolageno gutxa, animalixan kolagenoa, eta gorputzak, digeritu dezake. Agar-agarra dana kanporatzen da. Hori nekin. Agar-agarra gorputzean ez da bape geratzen. Orduan, erabilizeke, gauza desberdinetarako, nik enakixen marmelada itxeko jendeak erabiltzen zauela lan bat. Eske nik gelatina da, olako gauzak ez ditut inoz erabili marmelada baten? Nik orain, baina behitu daukat, asmoa egunen baten, ez da, denboraldi hondan izango dan, iraietik aurrera, baina asmoa daukate eiteko marmelada bat, non ez duene izango pektinarik. Hau da, pektina da, zagarrak eta daukatena, eta gero fruta batzuk izate dute, beste batzuk ez, eta marmeladei gorputza ematen dietenak. Bestela ez dira, egozin barritu zupilat, eta azkenean, ez da testura ona geratzen. Orduan batzutan, hor, pektina erabiltzen da, hori naturalki frutak izaten duena, eta bestela, agarra ere antza erabili alda. Ja, bitu. Erakutziko eskuzu, nik uste datorren denboraldi izan biko dela, zea. Gutxi fata bukatzeko, Gutxi fata bukatzeko, beraz zuek hor ibili. Patre, gure azken astea txorienen oporrak hor dauzkau, ni Sardiniara noa. Sardinia jasotza ere? Ez, Sardinian, euski hartzen... Zuk euski sartu? Ez, altamenekoa. Niri eman iken nahi gabe. Utziko txuzor, emaztia eta semela bera, jungo zaila, korrika itxera, mendibueltak emotela. Ja, baina itzaletik ez da itxa, ongo antokirik eta, ala ere nire euskiak emon itxeit. Nire eman iteit, ez da. Enaiz, eman iten dit, ez da, enaiz eda dutxatzen dori. Ni udareak zuritzen nahi naiz, honekin nahikoa da, eta mandolina bat daukat hemen. Orduan, hasiko naiz, itzaldu du hori, horre daukago ardoa, zapore guztiarekin, azukria, gero kanela, limoia, eta ingo duena da, hori jungora muntatzen gure ostopila, mosten jungoa xerra finetan, eta ontarako bai gomendatzen dizuen mandolina bat izatea, zelabanarekin, gero labean bestela denbora gehiago usten duzu, ez pauzu fin mosten, eta listo. Eta, lanerako, nik uste batzuk hauekin nahikoa izango gala, betetzeko horko erretilloa. Oso ondo. Gero, esnia erabili oso. Bai, hemen, bota diot esnea eta esne gaina, eta bota diot arroza, eta horrek ordu erdi horre ditzuko pixkanaka, boixe, risotto bat egiten. Azkenean, arroz esnea, risotto bat bai. Risotto gozo bat. Bai, risotto gozo bat. Risotto bezala mugitzen egon behar da, arroz aleak apurtutan egitugu krematxu guzteko, eta risotto ez dakizunen zago, ostela izan irakasle bat esartu zigo maizua. Zein da risotto gozo bat, eta danagan, risotto gozo eta arroz esnea. Bai, desberdintasun bakarra, normalian nik behintzat arroz esnea, esne gozua jarte dutela hola zuzenean, da risotoa bai salda gutxinaka botatan dagoela, eta... Oin balo de teoria, jenteak egiten duela risotto bat, gutxi gora beharko duzun ura bota, risotto egiteko kalkulatzen dute beharko du litro bat, agian, zuk behar duzun errezeta hortan. 800 mililitro bota, ja. Eta jun nahazten, eta azkenean risotoan egiten duzun berdina da. Oin, jente pilateko lan egiten. Beto, enak izan, betzutzen enondikan teoria tradizionala zala garaia holan gutxinaka botatzean eta... A ber, Patre, hemen, hau erakutsi du, baina molde bati oinarri, hau papela hemen daukagu, hemen jarriko bai genuke, gora. Orduan, trukoa, ondo zapaldu. Da simurtuta dagoenean, azkenean erreixagoa da manipulatzeko. Eta nik ez dut, horretan ez dut azaztaten. Eta oin ja, hartu, eta jarriko du, hemen jane dugun formarekin. Hala ere, gero bultze ingo diogu, eta gero labetik ateratzerakoan, kozinatuta gelatinifikatu ingo dala, buelta mateko, hobeto. Zukaldeko plastikoa hori ez erabili, Papera, erabiltzekotan, papera, ze, 180 gradutan labean errebardu. Oso ondo. Nik imaginatzot behi gazta erabili dozula, behi esnia erabili dozula, baina, Euskal Herrikoa ospetsuena da, goxuena eta ona, ardi esnia izaten da, ez? Azkenean, Idiazabal gazta ekoizteko geixena izaten dana, baina gure arditxeko lan ekoizten daren bigarren produktu, geixen erabiltzen dana edo, zein izango zinun? Ara gisa? Batzatu, Ez, artillea.
artilla, bai, ekoitzi, erabili egiten da gaur egun esateko, ari dira, ez? Ekoitzi hori, proiektu desberdinak bada bizitzen, azkenean ardi bakoitzeko 2 aldiz urtean normalean mozten jako hilie, eta ardi bakoitzetik 2 kilo artilla ataraten die. Vale. Beraz, imaginau, Euskal Herrian dauzen ardixekin, zenbat artilla aldan atara. Orduan, jendiak geixen itxen dagoena da horrekin erre. Gaur egun bai, lehen garai batean... Erropa edo ingo zabien, baina geixenak izena BR. Erabili itxuzu galtzerdiak, artillenak... Nik bauka gainera, nire tragia, holan, San Tomasetako tragia da, herriko jaixetako tragia jarten dutenian, bauka torre galtzerdixak, suabe-suabiak estienak... Patri, garai batean esaten, eskorre beste berotu ez du berotzen, ez du berotzen. Erreiten du, pikatu iten du, eta askure horrekin bero sentsazio daukazu. Baina zutena, pikatu pila bat. Orduan, bueno, hor, Horako latzen azo claro, ontxe gehiago izango die, holako nahasketa industrialak eta, imaginatzen dut erropanak bai. Baina, etzala gogoratzen, ni lehen txikixan nintzenian, nauzkan jertxiak, beti kamiseta eraman minauelako erabimela barrutik, zebestela, holako askuria, emodo estindanak, hori bai ze kalitate honeko ezielako, Baina, berotu asko berotze zuten, egia. Hori da. Bueno, Patri, gauzatxo bat, hemen, noz arte eragin behar diogu, nabaritzen duen arte, asiak datozela. Ja, holan, pixkako gorra dagoela arte... Eskuan odolataratzen gatzunean hori da gelditzeko. Hemen ikusi duzu, justo, asiak hasi direnean ero, hor arte, moztu du, pixkat, hor, eta neikoa, pusketa matera ematen badu, berdin da. Eta gero, iskin haue behar baitugu, betetzeko, erabiliko ditugu. Baina bestela holan, hartu, eta hemen egia da, udarea beti hartuko ditugu, holan, ondo helduta daudena, baina errezeta ontarako, agian, pixkat, gogortxo daudenak, hobeto. Eta oin Patri nizze jugun ez denbora guztien, da gero utziko izutolen ditziten, ingo duena. Jarri, geruza bat, udareak, ondo estalita, alde batera, bestera, gutxi gora bera, oinarri guztia hartzen, eta gero, lehen esan dizudana, ezer aipatu zu, agarra-garrakin, kontuz, neurria zen bat, bueno, erzeta hontan ez da nabarituko horren beste, orduan ingo diguna, guk hor hautzean daukagu, eta pixka bat botako diogu udaren gainean. Holan, geruzaka jungo gara, udareak, agarra-garra, udareak, agarra-garra, udareak, agarra-garra, dena bukatu arte. Taulen esan dozu ez, berez, irekin inbi dagoela, baina zuk labian sartu duzunez, funtzio berdina izan dozan. Labean ingo. Orduan, hartu eta utzean holan, pixka bat, eta kontua da, gero ardoarea, beroarekin eta labean, irakinaldia ingo duenez, labean, hau, hemen botaten diogun geruza fina hau agarra-garrana, urtu ingo da, eta horrek gero itxatzi ingo ditu udare geruza ezberdinak. Osa, pegamentu funtzioa behin ingo da. Hori da, ez? Vale. Eta kasu honetan, esan dagoa, bestela, espadukazu agarra-agarra, gelatina xafla pare bat hor bota, gero gainetik botako genioke, eta listo, ni horrela. Emoziona, hola, nahizu duzuna, zerbait berria probatu, beste espezien bat bota hemen. Animatu zaitezte, hola, jengibrea, erolako hau zen bat, besten bat. Nahi duzu, kanela pixka bota, Hemen dibe bai, holan, ez dakit, nahi gustatzen gata asko aguaniz txinatarra, hori da. Holan izartxo pare bat, horrekin ondo geratzen da. Bueno, artilleakin jarraituko handik zigor, eta proiektu desberdina da, sabes? Artillea proiektua bertan eraikuntzan erabiltzen da, eta ontsi dabiz ikertzen, ia hormigoiakin nahaztia, hori eraikuntzan erabiltzeko. Orduan, ontxe, hormigoian arrakalak agerez daitxezen erabiltzen daue gauzat kimikoa dana, polipropilenoa. Plastiko bat Plastikoa, hori, mikroplastiko pila bat ditxula, eta, artilla erabiltzekotan, azkenean horri elementu naturala gabiz erabiltzen. Orduan, hortxe gabiz ikerketak eta eitzen. Gero, beste proiektu interesgarrixa bebai bada, Basque Biodesign Centerrek eitzen dagoena da, artilla osonoakin, osono gazan bidez garbitxu, eta gero nahi dituzte, olako, honek panelako lan gogorrak egoten dienak ekitalditan daulen, horrek sortu edo eraikuntzarako eta holan bebai. Ardibeltza egitasmoan sortzen da olako, lortzen dabe olako sustantzia bat, lanoina deitzen dela, eta honek itzen dago azala babestu eta kosmetika munduan eta bebai erabiltzen da. Berez, da bitxu, ezagutzen gauen erropandako, baina beste erabilera pila bat baitxu, eta ontxe gabizela holan elementu natural jasangarrixak bilatzen, nik uste dut, honek proiektuak garrantzi pila bat daukiela.
Bai, hor, egia da, hartzai askokin hitz egiten duzula, eta beraien dako arazoa dela, artilla horrekin ez dakitela zerrein, eta azken aldean, aizen, hori erretzen da, pena da, ze irtera bat eman altzaio, ez da, hemen hitz egin du, gainazte, Jordi honen roka nahiek eta asmatu zuten hori zeinek ezetasun pixkatekin edozer sustantzian edozein zapore hartu alduena, bat inzuten hartu, ardi artillea umeldu pixka bat, gailu horretan sartu, eta inzuen ardi esentzi bat. Ardi postre baten dago, postre baten, ziela ardiaren, ez daki, ardiaren esnea erabiliz, bere artillea erabiliz, da horrekin indako lako postre berritzaile, eta... Oso berritzaile. Bai, otu inbar zaizu hori, eta esan, ostra. Eta ziur, postre horrek, azukria eramango zagoela? Bai esko esango nukenik. Eren baten azukria eramango zuten. Ez da lehen gozotan gauzenez, egia da azukria, erabiltzen dugula 189an, ez? Batzutan beste azukre bat, beste izen batekin, estixa bada, panela bada, edo astigar jarabea baldi bada, baina azukria edo gozo puntu hori beti egoten da. Hala eta be, azukria sukaldaritzan ez dugu bakarriko lan, nahasten bizkotxo baten, eta erabiltzen dugu bai, karamelua itxeko. Gozoak eta goitik hautsestatzeko lan azukre hautsakin. Erabiltzen dugu bai, janaria kontserbatzeko, gatza kontserbagarri bezala erabiltzen den moduan, azukriak bai, horrek somorrotxo danak eta jate ditu, eta kontserbagarri gisa erabiltzen da, adibidez, marmeladak eiteko. Marmeladak, azukre kontserbagarririk haundixena. Hartzitzeko bai erabiltzen da, gaur aipatu ditugu likoreak eta ardauak, horrek azukria nahita eskua daukie, hartzitzeko. Nik etxian egon zan denbora da bat, olako konbutxa etxeko eitzen nahuela. Bi aldi zein nauen, gero ya... Eta emaitzak? Hori elementua hori erostia, hori onjo hori. Bai. Latzasan. Baina, horrei botatzen azukria eta tea, eta horrek itzen zena zen azukria jan, orduan hartzitzeko bai azukria, ezinbesteko osagaia da, eta gero zaporiak indartzeko plater gazitxetan, hau da, apurtxo bat indartzeko guk gozoetan asko esatu dutzuegu, gatzpikin bat bota altzatzeko. Plater gazitxetan bai azukriakin pasaten da, tomate saltza bat eitxeko, zainzuriak egosteko bai freskoa dienien esan dutzuegu, azukria apurtxo bat sartzen dela, beraz... Azukria, batzuk naiz eta esan, txarra dala, beti ez dugu neurrixan, eta apurtxo bat erabiltzeakin be, ez gara larritu bier. Bueno, lagunok, ikusten duzu hau nola dan, azkenean utzi zue hemen, ataratzen, xaflak eta ikusi geruzak adana muntatzen, arrozesnea egiten daukagu, eta hau, betetzen dugunean, ingo diguna da, gaineti botako digu, iragazita ardoa, eta hau labera joango da, eta gero, gure arrozesnea izango da birrintzia azkenean krema bat, baina horreinik, bota behar digu, beti arrozesnea bat iten duzunean, azukrea hasieratik ez, zeratik, hor azukrea arrozesneri hasieratik botatzen badizua, hor, gero, itxasteko arriskua daukazu. Orduan beti, azkenengo 5 minutuetan gehitzen da, eta patxarra ere hor botako jo. Beraz, gero gatoz, zuek, ezkun urrutira, ontxe da. Gure ostopila dagoeneko muntauta, arrozesnea ere eina daukagu, eta oin esan dakoa. Botako diogu, hemen, ardoa, zurgatzen du, hasieran mugitu zazue, baina hartuko du, hemen 400 mililitro bota dizkiot. Gero geizten da. Eta gero txupatzen juten da. Espeziak eta ez? Ez, hauek ez, hemen kanpoan uste jut. Kanela eta limoia, hauek barrura ez dira jungo. Eta hoia, prest daukagula, labera, 190 gradutara, eta einak, bestela, sartu aldiozu, eta udareak egin da daudenean, baina irekin aldi bat eman behar du, hola, plo-plo egin behar du. Eta hemen, arrozesnea ikusten duzu, gorputza hartu dela, egin da dagoela, azukrea botako diogu, gure, almendra, patxarra holako, markak esatia ez dakigu, baina bakizunek, almendran patxarrak eta olakoa bestela patxar normala, koñaka eta anisa. Eta nik hau dana, dakizuen moduan, inda daukagu, orduan, hemen daukazue, arrozesnea, eina daukadala, bainilla darra, ona, erabilingo du berriro, bota ez du ingo, eta arrozesne krema gainean danez, birrindu ingo dugu. Bestela, bakarrik arrozesnea moduan jarri aldiozu oinarrian, Hau, birrinduko dugu, eta hau, nahi izan ezkero
iragazi inaldugu, eta bestela, horrela, pinporta batzuekin utzi, listo? Eta ziur nau, hau, ze arroz esnia, egia ezagutzen dugula saporiagatik, baina testuriagatik, bai, nik pentsatzen dut, hau, ataratzen botzazula holan jendia saltza moduan, jende askok igual ez zauela esango arroz esnia dela. Hau, nahi, bueno, eta sifoi batean izan, ja, sifoia badukazu, kontutan izan erdi esne gaina zala. Aiba, hau zen nondik eta. Labetik. Agizue, erdia esne gaina zala. Ordan, iragazi iten badugu, eta sifoian sartu, olako arroz esne apar bat ingo genuke. Eta hemen daukazue, gure ostopila, dagoeneko, induguna labean esanako ordu erdi, ondo ostu, oskailuan, egun batetik bestera usten baduzu hobeto. Eta gero, bueno, ea nola geratzen den... Egonkorra ematen dau bentsat. Bai, trinkotu da, Ingo duguna da, oinarrian jarriko dugu arroz esne geruza bat. Bai. Holan. Eta, hau, iskinakoa sukaldarientzako. Hori da. Eta polilla, hemen ikusten da erdiraino ez dala ondo heldu, ardoa, baina... Bueno, baina bai, busti dau. Jak, eta hemen gure, bueno, udareak ardotan, beste modu, esan dezagun, eleanteo, ezberdin bat behintzat, honi, saltza pixka botako niko lan txake, beria holan... Bauka. Horko, bai, baina hemengo ardoarena pixka dor moruzti da, gero, labetik ateratean kendu indio pixka, baina hori gordein behar da urrengorako gainetik botatzeko. Baina, bueno, ikasteko gaude, eta hemen daukazue gure udare eta ardo ostopila arroz esne krema gainean. Izena luzia, bai? Horre bak, izerran nahi duen esan, ez? 7 euro. Pues 7 euro, merke, pentsat ja gaur egun. Postreako lan egoten die, 6 7, ez? Horregatik. Eta merke? Bueno, merke, presio honian. Ia da. Ale. Labanakin igual. Beste 5 minutu labian gehiago. A ver, bian kombinazioa. Hombre, lana bat zeukan, baina esan emaitzak merezi du. Eta gaina bian astuta, Bian astuta, gozoa honek ardoanen azido puntu pixka dauka. Baina bauka fruta nolan puntu freskua. Metan, zigor? Bikaina. Ondo. Amarrek bat, danik ontxe, udariekin jarraitxuz, udare beste tarta bat engot, baina oingoan txokolatiakin. Esan dakua, baukau txokolatia, esne gaina ora euskorra, madarixak. Netako, bakit udari esaten dela, baina netako madarixak beti. Guretzien makatzak. Makatzak. Eta, bueno, tartatxo bat engo. Zela? Hola. Lehengo horia molde baxo baten zabalduko, zulatu edo gainean pixua jarri, da 15 minutuan 180 gradutara erreko. Bitxartian txokolatia satitxuko eta esne gaina berotu. Bixak nahasi eta honei gehitxuko zau 50 gramo gurin eta rona. Orea ina dauenean txokolatia gainetik bota eta osten utziko. Bitxartian makatzak zuritxu, satitxu eta gurinetan eta azukretan kozineuko 5 minutuan. Tarta oskaiutik ataratzerakoan, makatzak gainetik jarri eta jan. Berez, olako molde baxu bat hartuko, bai? Eta hemen ore euskorra jarriko. Geixa holan itxia gure bozue, ore euskorra, itxia daukatzu, Bai. Baina, bueno, bestela honek erositxakoa bai, oso ondo etorten die, ostoria bera biltzen bozue, goxo. Eta hau izango zen orduan, hemen zabaltzia, eta gero, ez altzatzeko zulatu ingo. Zulatu edo, olako, apixu bat jarri, txitxirio batzukin, edo dana dalakoa. Hau da, esaten zaio honi zurian errero esaten dana, eta euskendian ore batzuk, tarta batzuk, segun zema denbora omar duten gero labean, lehenago kozinatu behar dira bestela gordinik aterako litzaizkiuke. Beste batzuk ez, 45 minutu labean eramaten badu, izango lazan bere hortan gainean, bota behar dekotugun, betegarria jarri, eta labean egin. Hala ere, nik arazo bat dauka, Patri. Gidoia lehen etxean irakurri dut ondo betaurrekoekin, eta ondo, txokolate pusketa txiki bat hartzerik bai.
Behar dut, eske, ez dakit oso ondo nundi doan, gaia, a ber, badakit lehen etxean honaz behiratzen, gaizon? Oie, baina... Oin bai, a ber, eguneroko 2,5 gramo kakao kontsumitzeak bizta hobetzen du, claro, ja... Bala, Bizkat... ja 2 gramo janditxuzu. Honek 10 dauzkagun bakoitzekota. Zauz, teska. Ne. Onde kulteko zantzul, bitu zema zulo gauden hor, hola! Zenbat, kontau, zenbat? 37. Basondo. Bai, gutxo gara. Isa. Bueno, Gutxo hau, gara. labaradoia ontxe kontauzu, a ber, kakabak zer ikusi daukan biztaken. Bueno, ez, ikerkete bat indutela eta esan duten, non, kakaoa egunean 2,5 gramo kakao hartzeak, hau da, txokolate beltzean, ero kakao hautza bera bakarrik, esnetan edo disolbatuta, egunean hartzeak onurak ekartzen dituela biztarako toin. Bueno, hor begiratzen adira, ikusmen arazoa dauzkaten jendeari, galtzen ari direnak eta hor froga egiten, hainbat gizu. Hasiera, bueno, hori uste dute, froga egitea da, hainbat pertsona hartu, eta gero hortik emaitzak etorriko dira. Bai. Gaur, hemen arazo, ez gaitezen emozionatu denakin bezala. Ikusmena berreskuratzen dugu, baina gero 30 kilo hartzen ditugun. 2,5 gramo egunean, ez dala horren beste. Ez da. Eta, bueno, aizkenean, Betxo, olako zatitxo batek, hemen gainera hemen jartzen dau, 10 gramo dauzkala. Osa, izango zen honen laurdena. Bai. Bueno, azkenean, bueno, hor, baina aukeran kakao hautzea bera bakarrik izango zen hobea, ez? Kondutan izan, txokolate hauek, eguneko zenbat kakao daukaten, eguneko 89ko, 85ko txokolate bat hartuko bagenuke, kakaoa daukatenak, hoiek hobeak. Txokolate esnedunak, tableta erdi hartu beharko genuke, 2,5 gramo hartzeko kakao. Osa, izaten die horrek eguneko haun kakao hautza dienak. Eta aukeran, oberena kakaoa, bera bakarrik kakaoa hautza hartu, eta hori, ur pixkatetean disolbatuta ero, bakarrik etzazu hartu, ero esne pixkatetan horrekin hartzea. Baina, bueno, ez pentsa, honek gauzak jenteak hartzen ditu lan, da, telebista hau esan du, eta hartu eta pun, eta ikusiko duzuela dena zorari. Onurak ekartzen dituela, hori ikertzen nahi direla, eta, ez da remedio txarra mitzatez. Azena hori xua alde batera utzi da txokolatia jana zen. Bai, azena hori da bakiz, hori mito badala, ez? Hori, bigarren mundu gerran, eta hori izan, berez, esate zuten, Errusiarre bat zeukaten, zeukatena esan, oso radarronak eta ez zuten esan nahi, radarrona zeuzkatela, eta esate zuten, beraien pilotoak oso bista ona zeukatela, azenario jate zituztelako. Orduan, pixkator marketinga, bakizu. Hau, txokolatearena, olako txokolate marka batek egiten badu, hori izango da, marketing, eta agian jenteak ez du sinisten nahi beste, baina, nik oina aipatu duena, hor Madridiko Konplutese Unibertsitatean, eta hor hango ikertzaileak eta ari dira, eta, horiek esaten badute, baina, ikerketekin jarraitu behar dutela, eta, kakaoakin lortzen badu atzeratzea, esan diak nireak, nik daukadana da, irakurtzeko behar dut, 50 urtetik aurrera, sentitzen du, baina hori, normalean gehienei etortzen zaigu. Eta hori operatzei badagoela, presbizianik enekien, hori aukera dagoela. Nik gaurko zen ez operatu behar, zen olako gauza batek beldurra emate, hor zen ez izatea, begitan ibiltzea, horrengo zondo ikusten dut, eta hemen onura honen arrazoia kakaoa dituen flanoboletan, eta flanobolak irakurre alba dut, horren gaizki ez daukat. Flanobolak, hemen txe, madarixak gabiz, holan laukitxotan mosten, eta hemen gurina urtu dugun ontan, hor txe, erregosten gutxinaka. Panela azukrea, hemen txaukiko itxugu, 2-3 koiaraka da, eskusabal, eta hor joango gara, honek, eitzen, bitxartian zein dugu, txokolate ganax bat. Horretarako, hemen txaukau esne gaina berotzen, gero txokolatia zatitxu ingo dugu, gurinakin, eta olako ron, whisky edo olako patxar batekin nahasi, eta gero joango da, labian daukaun orean gainean. Hori, ostu ingo da, eta krema izatetik pasako da, holan, trinko egotera. Ez gero, udariakin gainean, ikusi oso, 10 minutu holan lanian, eta gero, gozatzera. Eta hemen, udaria jarri dituen hortan, edo zein frutakin indako olako konpota bat ere erabili dezakegu, gustokoa. Ze txokolatearekin esan beti... Dana ondo geratzen da. Etortzen ziren, burura fruitu gorriak, menda, marrubiak, eta olako gauza etortzen zaizkigu, baina txokolatearekin edo zer. Edo zer. A ber, zerrez. Txoixo Pamplona.
Biteli ez gaitezen hortik joan, txoixo Pamplona. Eta txokolatia, ero Nutella hori izan da, ogitarteko zoragarri bat, gure etxian homologauta dagoena, eta niri oso kombinazio ona iruditzen zait. Basuri, pentsate magatzu. Zukaldaritza katalana, gazia, ez da izarritu dut, eta hori, hemen aspaldi asmatu zen. Gazik osoa, txokolatea eta txoixo Pamplona. Txoixo Pamplona izan behar, beste txoixoakin... Ez da inondo geratzen, ez da. Txoixo Pamplona. Bueno, hemen txokolatia satitzen, egizue, esnia lehengo berotu, gero txokolate satixak saltzaitxugula hemen, eta esnia bero dauenez, honek urtu ingo dau txokolatia, eta gero ustiko dago olako distira hundixa. Ala eta be, distira geixau aurkitzeko, eta krematasun geixau, gero gurina sartuko zau. Oso, ondo. Bueno, banik duela bilabete gertatu zen, bueno, artista dire, egia da, jendea ikusten duzu ze gauza egiteko gai diren, eta hor miarritzen egon zen, olako txapelketa, gozogintzako txapelketa gastronomiko bat, eta hor irabazi zuten Donibane Loizuneko Nafarlizeoko gozogintzako ikasleek, eta zein zuten, asmoa zan inbarzan, kroukeen butxe, itzen gendun hemen, honore tarta, profiterolekin. Profiterolekin, inbarzan zerbait profiterolekin, hola, baina, altura emanaz eta zerbaiten formarekin, ez? Baina egin zuten Donibane Loizuneko trinketearen erreplika bat profiterolekin? Profiterolekin eta ero krokenbutxeak azpian eramaten du almendrakin eta karameluarekin indako oinarri bat. Horrekin inzuten pareta horma, gero publikoa moduan eta profiterolak eta agertzen dira, gero zesta puntan ero jolasten, zestakin ikusten dira lan bi kirolari lauburuak ere izizkioten, eta egia da, ikusten duzu eta pena ematen du, hori, suposatzen dut, behin erakutsi, txapelketa irabazi, eta hori gero desmontatu ingo zutela, danen arteanan, arri-sarri esaten da moduan. Jateko, ez? Jateko, baina azel lana, guk hemen esaten du, lan pixka hartu duzu, baina gero emaitza merezi du. Lana argazkia ikustekoa da, benetan, merezi du, ze lanak hartzen dituen batzuk, eta ze imaginazioa eta artistak. Hoi bai direla artistak, azkenean hori egiten dutenak, ez? Bai, artista diese, horrelan formak eta lortzeko, egisa da, euskaula holan moldiak, borobiak, karratuak, luzengak, baina, ostras, forma batzuk eitzeko, hori da, biedan habilidadia. Hemen txokolate haukau, eitxu esnia baina, justo, igoten zauen, eta hau esan dakua, eitxu lan. Ez tali ingo, eta gero, ahaskadatekin emon, eta hau, hemen dauzazue, trufak. Hori da. Horrela, gurina, ez bota batzu beste batzuker, baina berez, oinarria, trufena, hau izango zen, gero patxarra bota nahi badiozu, bota patxarra, patxarren bat, rona, patxarana, patxarana egin ditugu, ez badu diozu ezer bota nahi ez bota, baina behin urtzen direnean, oskaiura, gero urrengunean bolakei, eta listo. Hori, trufekin gertatzen den bakar berdina, azkenean, osten ditugunean, hau gogortu itxen da, trinkotu itxen da, eta ikuste duzu egitxuan zelan urtzen dan, zelan hartzen dago gorputza, eta honek gorputza eta distira gehiago emango zau gurinakin, eta sapore apurtxo bat, ikuste duzu hau ez dala SB, txipi, ron apurtxo bat, whisky apurtxo bat, hori zuek, nahi duzuen patxarra, edo SB botatziakin, be? Ez da zetan bota behar. Ez da zetan bota behar. Hor aukeran daukazue, baina, egia da, izaten direla, Normalian trufa gaten ditugunean, patxar puntu bat izaten dute, eta gaina normalean kozinatzen ez dana. Nahi izan ezkero zaporea eman bakarrik, inalduguna da hartu ron, koinak, nahi duzuen hori, irakinaldi bat, eukin irakiten pizkat zutan, eta horrek zaporea emango lioke, baina alkohol, esan dezau gutxi, ze dena ez da lurruntzen, dena ez da lurruntzen, baina ia ezer ez ezagунgo, baina zaporea bai. Orduan, aukera bat hori daukazu, ez? Irakiten duzu hor nahi duzuen patxarra, gero botatzen duzu, eta horrek ematen dio ikutu berezi hori, ondo etortze zaiona, ez? Labekuai geratzen gako zigor 6 minutu, da 40 segundo. Ataratzen danean, hau, botakotzau, gainetik. Hori, osten utziko, eta bueltan etorriko gara, jagotza dagoenean, hau gainetik botateko. 6:10 tiktak, 6:9 tiktak, 6:8 tiktak, 6:7 tiktak. Ze lizuna, Ja, baina biztarako ze ona. Honekin ja.
Nik 2,5 ni beti naz teoria horretako, ez? 2,5 badia, hobeto egunean bertan 1 gramo jan, eta listo. Ez da indik, ostra, ikusten zuen 1000 kilometro terdira dagoen txepetxa. Ez da indik. Nutrizionista batek. Egin zuten baitxo zure aholkuak. Ez da ize pentsako esaben. Seguro ez dagoela alde. Bueno, ikuste duzu, hauren labetik atara berri. Txokolatia itxuko, eta osten danean, emaitza hau izango da. Ja, tik-tik. Gogortuta. Eta hemen konpotatze dutzi ditugu. Gure... Makatzak, udarak, madariak. Madariak, hoi da. Eta... txokolatia ez urtzeko geixegi. Aldamenian ero, agian. Aldamenian jarriko ditugu. Berez? Holaxe. Bai, ze bestela, hau, bero-bero egonda, karo, hotza egoten basan. Bueno, gero, eta jolazten. Bueno, gero gainean jarriko, hau. Baina ja behin platerian dagoela. Ia ba. Bestela, behar duzu, bako espatulatxoan? Eskuak inen bida, bestela, ez... Bueno, ingo dekonstrukzioa, gero pegamentu erabiliko pegamentu gisa, eta ingo zeu. Jakin dezazuen zuen zabelean berdina gertatu behar. Hori da. Hau da, lehenago ero berandu hau gertatu behar zan. Orduan aurreratu ingara, pixka bat. Gainera behitu. Hau, ez da, ez ebe igartzen. Eskontza da, normalean azkenengo pusketako lan juten dira. Ja, kara, mosten, bat baino puskatu. Honekin, azukre hau apurtxoa gainetik, eta hau, disimulauta, jazta, ez ebe pasau. Makillajeko egunero iten dute gurekin. Pripla, laba hauz bota, eta ja kaste-kaste tartzen gara ben zuen aurrera. Ez zerako, aurpegi txarrakin galtzaguna zen gaur, oso guapo jartzen gaitxuzten. Bai, artista dira, benetan, hemendik musu handi bat makillajeko lantalde guztiari, artista dira. Hori da. Bauran, madari apurtxo bat aldamenean, hau gainean jartzen bozu ebe primeran, eta hementxe gure, udare eta txokolate tarta. Edo txokolate tarta udarearekin. Bai, hola nahi nauzia txokolate tarta udarekin, ez? Bai, zanik bizta hona nahioten ez auki, puntatxua bartuko. Ze ondo moztu duzun. Belenia gainera holan, Oso ondo doa, Nik biak hartu ditu batera. Bio batera. Ona. Txokolatea eta udareak, zuera darria du. Ba, genikin. Zesango ba. Hori da. Esango dugu, astelena pasaseigula, bihar asteartea txurien hemen izango dela, eta zuek hor bestaldean, beraz, arratzalde hona pasa. Bihar arte. Agur.